Egin dezagun ariketa bat. Une batez, begiak itxita, irudika dezagun ibai garbi bat. Bai, baduzue? Honen antza, altzuen zureak, honen itxura altzuen, irudikatu duzuena landaretzarik gabeko ibaia baldin bazen, gaizki gabiltza, ze hauxe da ibai garbi bat. Eta bestela, begira zer den ibai zikin bat. Zikina, zikina, zikina. Garbia, garbia, garbia. Gizakion ikuspegitik, beti pentsatu izan dugu ibai garbia dela bidean aurrera oztoporik gabe doana, inolako sastraka edo landaretzarik gabea. Sarri egin izan duguna ordea honako hau izan da. Ibaia biluztu, larrutu eta babesik gabe utzi. Hartara, ibaia ahuldu. Ertzetako landaredia ibaiaren gorputzaren osagaietako bat da. Bertzeak bertze, udan uraren temperatura gehiegi igo ez dadin itzala eskaintzen duena. Lehengo ustea zen ibaiaren ibilgua dragatuz gero, hau da, ondoa sakonduz urremari handiei ibilguan euste aldera, arazoak saiesten genituela, orain badakigu lehenago edo beranduago ibilgua berriro ere harriz eta lurrez beteko dela. Dragatuz lortzen duguna, uholdearen eragozpenak bertzen orabait eramatea da. Ulertu behar dugu, ibaien goratzeak kudeatu beharreko gertakari naturalak direla. Kudeaketa hori desberdina izanen da, ibai motaren arabera, nolako egoeran dagoen eta zein arrotan dagoen. Artifizialki bideratu dugun ibai bati, urbanizatu eta ubide huts bihurtu dugunari, inolako oztoporik gabe erraztu behar diogu bere joana. Eremu ez urbano batean dagoen ibai naturala berriz, bere horretan utziko dugu ukitu gabe, berezko zuhaitz eta sasiekin, berezko harriko eskorrekin. Esku hartzekotan, jada lehenago esku hartu dugun tokietan egin beharko dugu, hau da, presatan, zubietan. Enbor eta ostopilaketek urmaila igoaraz ez dezaten. Gaur egun jakin badakigu, ibai natural baten ibilguan egurrila jartzen badugu, bertzeak bertze, bertako amuarrainak ugaltzen lagunduko ditugula.